Gaurkoan, zatikiei buruz dakigun guztia praktikan jarriko dugu, eragiketa konbinatu bat dela medio. Zenbaki osoen eragiketa kombinatuetan bezala, eragiketen lehentasuna bere horretan mantenduko dugu. Hau da, lehenik parentesiak eta parentesi karratuak ebatziko ditugu. Ondoren, biderketak eta zatiketak, eta azkenik, batuketak eta kenketak. Ebatz dezagun honako ariketa hau. Hasteko, parentesi hau eta beste parentesi karratu hau ebatzi beharko ditugu. Lehenengo parentesi honetan, kenketa badaukagu, eta kenketa ebatzi ahal izateko izendatzaile komuna jarri beharko dugu. Kasu honetan, 8. 8 zati 4, 2 bider 3, 6. 8 zati 8, 1 bider 7, 7. Ken 7. Parentesiak ez ditut berriro ere idatziko, zatiki bakarra daukagulako. Bider. Bigarren parentesi karratu honetan, parentesi bat daukagu bere barnean, eta hori ebaztera joango gara. Beste dana, dagoen bezala idatziko dut. 5 eren, zati, eta hemen ere, kenketa bat daukagu. Beraz, bi izendatzaile komuna jarri beharko dugu, edo idatzi beharko dugu, kasu honetan, 12. 12 zati 3, 4, bider 2, 8. 12 zati 4, 3, 3 bider 1, 3. Eta gelditzen zaigun gauza guztiak dauden bezala idatzita utziko ditu. Goazen orain, zatiki hauen kontu hauek ebaztera. 6 ken 7, minus 1. Minus 1, 8. Bider. 5 eren, zati, 8 ken 3, 5. 5, 12. Gehi, 3, erdi. Jarrai dezagun parentesi karratu horrekin. Zatiketa bat denez, biderkaketa gurutzatua egingo dugu. Minus 1 bider, eta orain biderkaketa gurutzatu hori idatziko dut. 5 bider 12, eta zenbakitzailean idazten dugu. 5 bider 12. 3 bider 5, eta izendatzailean idazten dugu. 3 bider 5. Gehi, 3 erdi. Beste bideo baten, komentatu nizuen, komeni dala zatiki hauek, hau da, eragiketa hauek egin baino lehenago, zatikia simplifikatzea. Asko zerrezago geldituko baitzaigu. Kasu honetan, hemengo 5 hau, hemengo 5 honekin simplifikatu dezakegu. Eta horretaz gain, 12 hori 4 bider 3 bezala idatzi daiteke. Beraz, 3 hau eta 3 hau simplifikatu daitezke. Jarraituko dugu. Minus 1 8 bider, eta zer da hemen gelditu zaiguna, azken finean, zenbakitzailean 4 gelditu zaigu, eta izendatzailean eserrez, baina guk zeo zer idatziko dugu, gero biderketa egin ahal izateko, eta 1 idatziko dugu. Gehi, 3 erdi. Eragiketen lehentasunari jarraituz, lehenengo biderkaketa batuketa egin baino lehenago. Beraz, biderkaketa egiteko, minus 1 bider 4. Minus 4, zati, 8 bider 1, 8. Gehi, 3 erdi. Hemen ere, beti bezala, komeni zaigu zatikiak guztiz simplifikatzea, hau da, zatiki laburtezina lortzea. Kasu honetan, minus 4, 8 simplifikatu daiteke, eta minus erdi bat geldituko zaigu. Gehi, 3 erdi. Batuketa hau egiteko, izendatzaile komuna daukatenez, zuzenean zenbakitzaileen arteko eragiketa egingo dugu. Minus 1 gehi 3, 2. 2 erdi. 2 erdi simplifikatu ezkero, 1. Hori da gure azken emaitza. Kontutan izan, eragiketak
nahiko erreza direla, baina komeni dala aldez aurretik zatikiak simplifikatzea. Orain zuen ezagutzak praktikan jar ditzazuen, hurrengo ariketa hau zuen kontura.